Oraindik hemen egitekoak ez baititugu lan gutxi. Bihotzez sentitzen dugu ez da protokolo hutsa. Partez, oroigarritxo bat emango du, baina oroigarri baina importante bada hemen iten aigan errekonozimendu zuen Txalo Zaparra da. Antonik eta Sebastianek aiparu bezala. Egun pasa egiteko aitzaki polita. Hori aspaldin mengon pentsatzen jarrita. Baina releboa ere bidezkoa baita. Gu geu gaztetzen gera hola ibilita. Etor dedila zelai eta elkartea. Ejuetan hirugarrena, ez doa hemendik kanpo. Lehendik altzagar zekien ura, hemen hobetu zulako. Oiarbideren apellidua, airera bota beharko. Hirugarrengo saria aurten, Iruneren zadalako. Ez gertu egonetzera iritsi, gaurkoan txapel beltzera. Josu Aldasoro etorri zaitez, bigarrena jasotzera. Mendizabaldar izena, famili hortan emango dute besarkadaik ez duena. Ondorengoek lortu baitute, amak lortu ez duena. Zuen gaztaiak eman baitu gaur, bere aparteko maila. Jor Martina edota elorre, zatozte txapela bila. Apeldun nor da, ez zaiteztela astora. Pikante maila justua zeukan, ez bera eta ez gora. Mojito gusto pixka bat ere, heltzen zen ahozulora. Ta aurten beko karnizerie, goiko mailara igora.